Lehen sektorearekin loturiko jarduera guztietan, ezin garrantzitsuagoak dira ikerketak eta esperimentazioak. Aukera ederra ematen baitigute, diru etekinak hobetzeko, natur inguruneak ondo zaintzeko eta gure basoen iraunkortasuna ziurtatzeko. Zuraren gaineko ezagutza tekniko eta zientifikoa, zuraren erresistentzia, zuraren iraunkortasuna eta zuhaitz baten garapenean erabakigarriak diren faktoreak, funtsezkoak dira ekoizpen kate osorako eta gure basoen etorkizunerako. Zerrategietan, laborategietan eta basoetan bertan, urte luzeak daramatzate ikerketak egiten zuraren erabilera estrukturala hobeto ulertu nahian. Bixente Dorronsoro Gipuzkoako Foru Aldundiko mendiataleko burua dugu, eta ikerketa horietan parte hartzen duten erakundei buruz hitz egin digu. Egur karakterizazio proiektu hauetan hasi ginen duela 3 urte FP Bidasoa tio hasitako proiektu batean, handi teknika zan beste bitartekaria, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzako Nekazaritza Departamentua. Orduan, hasi ginean Abeto Douglasa eta alertzearenak egin genituen, eta guain aigea Korsikako Larizioarena burutzen, hain zuzen ere. Bixentek Leintz Gatzagako pagadi ederrau atzean utzi, eta udal barruti berean Larizio pinudi batera jo du. Han Mari Jose Barriola teknikako zur arloko arduradunarekin eta bertatik bertara diarduen taldeko besteekin elkartu da. Basozain gehiagok parte hartzen badute ere, gaurko lantaldeko kideak ditugunak hauek dira. Jose Manuel Oria, Aitzol Urruzola, Robert Hurtado eta Imanol Artola, basozaintza zerbitzukoak denak. Eta Txomin eta Xabi Bikuña anaiak, baso moztaile trebeak biak. Denak elkartu dira gaur Bixenterekin eta Mari Joserekin. Lehen zeregina zuhaitzak kalibratzea da. Ikerketari begira moztu beharreko zuhaitzik interesgarrienak zeintzuk diren jakin nahi dute. Mari Josek azaldu digunez, hasiera batean proiektua mamitzen hasi zenean, Douglas izeiari buruzko ikasmateriala prestatzea zuten helburu, baina azkenean espezie horren karakterizazio estrukturala egiten amaitu zuten. Hurrengo ikerketak laritzarekin jarraitu zuen, eta orain Larizio pinuaren zura ari dira karakterizatzen. Espezie bakoitzarekin ikertu beharreko parametro gehiago gehituz joan dira, eta horrela ikerketan gehiago sakondu. Duela 3 urte ja, Bidasoa Lanbide Heziketako Institutotik zurgintza eta altzeregintza mintegiak aurkeztu zuen proiektu bat, gaur egun Euskal Herriko zuren ezaugarritze proiektu bat, eta gure helburu orokorra izan duzen Lanbide Heziketako agraria, zurgintza eta edifikazioko ikasleek, unibertsitateko ikasleek eta zentro teknologiko eta enpresentzako edukinak sortzia. Edukin horiek aplikazio digital batean jarrita ditugu, eta paraleloki edo bidenabar saiatzen ari garena da gaur egun arautegiak eskatzen duen arabera, hemen Euskal Herrian ditugun egurraren espezie desberdinak, gero proiektuetan arkitektoa eta preskriptoreak erabiltzeko gai izan ditezen. Lantaldeak zuhaitzen kalibrazioekin jarraitu du. Eta jada markatuta dauden zuhaitzetan, Mari Josek zuraren kalitatearen gaineko lehen estimazioa egin du. Zuhaitza oraindik zutik dagoela. Gaur egun, egurraren sailkapen bat egiteko, 2 modu dauzkagu. Bat, klasifikazio bisuala deiturikoa, eta beste bat, klasifikazio mekanikoa deitzen dena. Klasifikazio mekaniko horren barruan, azkeneko 10 kada honetan, erabiltzen ari direnak dire teknika akustiko batzuk. Aparatu honekin neurtzen ari garena, da onda baten abiadura 2 sensoren artean. Honekin egiten duguna da, sensore batetik bestera, gukoain mailu batekin joko dugu sensore bat, ze abiadura pasatzen den puntote batetik bestera barruko onda baten neurketa egiten da. Horrek ze esaten digu, onda oso azkarra balin bada eta bere abiadura oso azkarra balin bada, horrek estimazio bat egiten digu egurraren barruko kalidadea ona dela adieraziz. Aldiz, gaixotasunik balin badauka, adabegi asko balin baditu edo egurraren kalitatea ukartxegoa balin bada, onda hori askoz ere mantsoago joaten da.
Teknika hauek oso erabilgarriak dira, bai basoan egurra sailkatzeko, bai zerratan egurraren kalidadea estimatzeko, eta baita ere egur egituratan edo reforma bat edo struktura bat berritu behar dugunean, barruko egurraren kalidade hori ona den edo ez jakin ahal izateko. Markatu dituzten zuhaitz guztien zuraren kalitatea kalkulatu ondoren, bikuñatarren lana hasi da. Euren esperientzia zabalaren berezko maisutasuna lagun, seinalatu dizkieten zuhaitz guztiak bota dituzte, hau da, ikerketarako erabiliko direnak. Behin lurrean, enbor txirrindola bat hartu eta berdeko dentsitatea neurtzen zaio. Ari egiten momentu honetan, larizio egurraren densitate ikerketa moduko bat. Egurraren densitatea laborategikoa agian jakina izango da, baina gure interesatzen zaigu, oain hemendiaten nahi duguna, berdetan, mendine egurrek arbolak behar duena. Gure laneako ua dela behar duguna. Orduan, egiten duguna da, atatzen dion tajada txorri, 4 puntutan markatu, 4 puntu gurutzean, perpendikularrean, eta hor kalibreekin hartuko dizkigu lodierak, hartuko dizkigu diametroak bai azalakin eta bai azalik gabe bide batez hori ere jakin nahi degulako, ehuneko zenbat duen lodieran azala eta zenbat duen mamie, nola bat esateko. Horren ostean, enbor xafla pixatu, ondo bildu eta laborategira bidaltzen da analizatzera. Lehen aipatutako neurketa hori egin ondoren, oain pixatuko dugu egur zati hori, aber zer emaitza duen. 4,6. Oain egur zati hori plastikon bildu, ez da ezetasunik eta galdu, eta bialiko dugu gero egur kapirioak ere testatuko dien laborategia Soriara. Eta han landuko dute egur hori, laborategiko baldintzetan beste edozein egurrekin konparagarri izan dadin hortia kalkulatuko duten dentsitatea. Zuhaitzak ez dira bakarturik hazten, eta inguruko landarediak euren hazkundea eta garapena baldintzatu egiten ditu. Hori dela eta bertatik bertarako ikerketetan, zuhaitz bakoitzaren soziabilitatea ere hartzen da aztergai. Baina egiten egena da, bota ditugun arbol hauen soziabilitate ikerketa. Nola bat da, ze baldintzetan hazi dien, ze baldintzetan desarrollatzen haitu dian jakitea. Gu badakigu bota dugun arbola honek neurtu deulako behin botata ze nolako egurrezen, baina lagunduko digu jakiten nola zergaitik izan da nolakoa, zergaitik hasi da horrelakoa inguruak markatu duelako. Deno behar dugu gure inguru bat bizirik jarraitzeko eta zuhaitzak ere bai. Eta orduan, hartzen ditugu neurriak dira, moztu dugunetio gertueneko dozena erdi bat arbolatara, ze distantziatan zeuden, arbola horiek zutik gelditzen dianak, ze lodiera duen, lodiera normala esaten zaiena, baita ere goien burua darra zenbatekoa duten, zati azkenen hori da influentziatzen duena gu moztu duen arbola horren azibidea, eta baita ere hartzen diegu geroko ikerketa batzutako ere agian baliokoak izan ditezkelako GPS-ekin beren koordenatuak. Lekuz aldatu gara, eta hemen bertan mendian terreska zahar batetik 100 urteko pinu handiak nola ateratzen dituzten ikustera joan gara. Pista batera eraman behar dira eta ikertzeko. Bixentek, lurrera botatako zuhaitz guztietan egiten diren neurketa tipoak nabarmendu ditu. Behin arbolak markatu eta bota inditeunetio, egiten duguna da sarri-sarri neurtu beraien kubikazioa jakiteko eta baita ere lurralde honetan eta erkidego autonomo guztien ere ditugun kubikazio formulak egokitzeko. Ditugunak ez dira txarrak, baino beti dare egokitu beharra, eta guk hain daukun aukera 300 bat arbola bota, eta ez 300 nola nahikoa, baizik eta geografikoki leku diferentetan aukeratutakoak, adinez adin diferentetakoak, baita ere lekuz
parajez leku diferentetan aukeratutakoak ematen digu muestra bat bestela normalen ia ezinezkoa dena. Orduan aprobetxatzen dugu hori aprobetxatzeko. Gaur ikusten ari garen prozesua, berdin-berdin egiten da Larizio pinuaren eremu geografikoak hartzen dituen 15 basoguneetan. Lantegi hau egiteko nahitaezkoa da ikertzen ari garen zuhaitz klase hau geografikoki non kokatuta dagoenan muestra denean hartzea. Ahaldan guztia hementxe eta ahaldan zabalen. Kasu Larizioa, Korsikako Larizio hau dago Gipuzkoako hegoaldean, Arabako iparraldean eta Bizkaiko hego ekialdean. Orduan, guk hartu dugu Gipuzkoako hegoalde guztie eta horrekin uste dugu Arabako iparraldea ere nahiko harrapatzen dugun bezala, gehien bat hemen dago Eutera aldetio, Arabalden ere Euteran dagoen bezala, eta horrekin uste dugu nahiko muestra txukune dela. Lehen izan garen lekue da Artabila, Leintz Gatzagan, eta orain gaudeneko hau Dominaga baita Leintz Gatzagan dago, eta leku bakoitza 15 lekutan aukeratu ditugu arbola hauek, eta leku bakoitzan ateratzen ditugu muestra desberdinak. Herri jakituriaren arabera, ilargiak badu eragina moztutako zuraren gainean, eta izango duen kalitatea ere horren araberakoa omen da, hilberan edo hilgoran mozten den. Herriak beti atxikituen sineste hori, ikerketan kontuan hartzen saiatzen dira. Gure ikerketaren helburuetako bat da ilargiaren ustezko eraginak, ilargiaren eragina baote den hilberan botatako arbolaren eta hilberrian botatako arbolaren artean. Hemen daukagu tokoi bat, identifikatua dago berdearekin, hilberan botatako egurra da, eta ikusten ari garena tokoi hauetan da, erretxin botatze hau auskoze handigoa izaten ari dela hilberan botatako egurretan, eta aldiz hilberrian botatako egurretan askoze erretxin gutxiago aztertzen da. Ikusten duzuen bezala, berdia dago, hilberan botatako egurra da, eta zenbakiak eta ez dire bat ere agertzen. Labana batekin markatzen ditugu eta erretxinak kentzen diogu. Aldiz, hilberrikoatan zenbakia oso garbi ikusten da, hor ikusten duzu ere bai, enborraren marka erretxinaz beteta dagola, aldiz gorrietan edo hilberrian botatako arboletan, identifikagarria da, zenbakia oso argi ikusten da, eta ikusiko dugu, aztertuko dugu laboratorietan eta zientifikoki araututako frogak edo testak eginez, ustezko eragina hori ea egia den edo ez. Pixkanaka zuhaitz eskergak basotik ateratzen dituzte. Trebezia handiko lana da, ez baita ez basoa ez lurzorua kaltetu behar. Poliki eta metodikoki egin beharreko lana da, baina baso zaintza zerbitzuak eta bikuina anaiek arazorik gabe gauzatzen dute. Zura pagadian zehar nola garraiatzen den ikusteak, basoaren bi baliorik handienak jartzen dizkigu aurrean, ekonomikoa eta ekologikoa. Zuhaitz bakoitzaren zenbat parametro ikertzen eta aztertzen diren ikusi dugu, eta hau mendia baino ez da. Zerrategiko eta laborategiko lanei esker, Korsikako Larizio pinuaren zuraren ezaugarriak zehatz-mehatz ezagutzeko aukera izango dugu. Euskadin 13.000 hektarea hartzen baititu. Eta horrela, berme oso erabili ahal izango da azpiegiturak eraikitzeko. Era horretan, zuraren katebegi guztiek onura aterako dute hortik, eta zeharka bada ere, baita euskal gizarte osoak ere.